geldi ezino, gogora laguno, ametxen bat izan ezkero eukio. Eltigogo, hemen gato, isilean ezkutuan ekiteko, hemen gato, doktore eta zintiru estio jo, hemen gato, bai hemen gato. Bere biziko espioiak. Disko denda, Tokio. Baina nor da Ricky Matis inozo hori? Ez dakit, baina zale zutsuak dauzka. Bere diskoa ziztuan desagertzen da apaletik. Musikariekin txoratuta. Beverly Hillseko institutua, eguerdian. Aizu, Sami, utziko ditazu zure kasmirrezko jertxe motxa biharko? Noski, lagun minak gara, ez da? Ederki, eta ni zer, Aze txorakeria, Alex. Jertxe ez ditugu biok batera jantzi, ondatu egingo dugu. Ez, noski, esan nahi dudana da, ni esan naizen zure lagun mina. Bai, horixe, tuntuna. Zuri krokodilozko sandaliak eskatu behar dizkizut biharko. Zer da, Clover? Zer duzu, neska? Bai, zer duzu itxututa egoteko? Uste dut, maite mindu, egin naizela. Norten jakin behar dut. Kaixo, Clover naiz. Ez altzaizu iruditzen Cloverren bihotza mandiren kreditu txartela baino xamurragoa dela. Gero azukre gabeko txokolatea hartzeko konbita egiten utziko dizut. Benetan, konforme. Clover, Daimonek badauka plana eskola bukatzerako. Dendaz dendadoa hemen dagoen honekin. Bai, egia, dendaz denda. Tira, berdin dio. Mesede bat egitearren esan diot. Berria baita hemen. Clover! Lasai, Clover. Nirekin hartuko duzu azukre gabeko txokolatea. Gainera, ez alduzu nahiago gurekin irten musikari lelo batekin baino. Bai, baditeke. Baina, Daimon izugarri gustatzen zait. Musikariek txoratu egiten naute. Mandi aztea lortu behar dut eta nire ganera kartzea. Bob, atsegina da azaldu zaretela ikustea. Atsegina batzuentzat. Ricky Matis? Ez dut horren aditzea? Gauetik goizera eginda ospetsu egia esan. Disko bakarra atera du oraingoz. Izen arro xamarrarekin gainera. Rockeko mitoa. Kezkagarriena da mundu osoan irten direla olakoak. Zerbait ari da gertatzen eta ez dakigu zer. Eta zein da gure egitekoa? Ricky Matisekin biran joango zarete kantari gonbidatu legez. Ea aurkitzen duzuen zer daukan berezirik mutilorrek jarraitzaileak horrela erotzeko. Benetako musika talde bat izango gara? Benetako gezurrezkoa. Super zonakarri! Daimonek jakiten duenean bezperako pilehorralik ez baztertuko du mandi eta nigana etorriko da biok musikariak eta ezingo dit ezetzik esan. Ongi, izen bat behar dugu. Lasai neskak, guk aukeratu dizuegu izena. Espioiak dugu izena? Haze izen arrunta? Bai, irudimen kaskarra benetan. Neuri bururatu zait. Aizue, musika tresna mundialak ditugu. Behar bada hau ez da une egokiena jotzeko. Zertaz ari ginen? Prest dago, jauna. Abai, tresneria. Aste honetan baliatuko dituzue soka jauzirako gerriko luzagarria, zirimola 3000 hilele orgailua, dundun bota itxasgarriak, belarriko mikrofono supersentikorra eta nire gogokoena, UAI-tia. UAI zer?
Uai zerrez, uaitia, alegia urrazpian ibiltzeko tresna isila. Agur eta zorteon, edo ikuskizun munduan esan oiden legez, kaka zuentzat. Londres, luxuzko hotela, arratsaldeko 4. Wow, zale mordoa daukagu dagoeneko? Ricky Matis hori ospetsua da benetan. Damoni kontatu behar diot hau. Txundituta geldituko da. Ez aldu besterik buruan. Esan? Kaixo, Damon. Clover naiz. Eta, ze moduzaz gauzako Estatu Batuetan? Estatu Batuetan ez dakit. Ni dentagunean nago denbora pasa. Zu ze moduz, Clover? Beti bezala. Ricky Matisekin bira egiten. Espioiak rock talde berriarekin. Une honetan Londresen gaude hotel superdotore batean. Wow! Nirekin dago Ricky aizu. Matisekin Nire biran? mutilaguna. Enekien talde batean zeudenik ere. Bai, izugarri ona naiz. Zera, gitarrarekin. Kontxo, de masa! Aizu, itzultzen zarenean agian izango dugu elkarrekin irteteko parada. Ea datorren astean tartetxo bat hartzen dudan. Deituko dizut, agur. Zuek espioiak zarete, ez da? Espioiak? Baita zer ere, nork esan dizu hori? Bai, espioiak ara bai, rock taldea. Phil Jenkins naiz managerra. Ricky zuek ezagutzeko irrikitan dago. Zer diozue, igoko gara azken solairura? Abesti itzela? Mil esker, berria da. Bihar goizean grabatu behar dugu abesti berria. Egundoko arrakasta izango da berriro, ziur. Dudarik gabe, zirrara zairean gaude, halako musikari super batekin biran joateko. Neu ere pozik nago. Zuen lehen diskoa zoragarria da. Lehen disko bat daukagu? Aizue, azaldu grabazio estudiora bihar. Mundial pasako dugu. Sentitzen dut, Ricky, zure grabazio saioetara ezin da inor sartu. Bai horixe, pozarren joango gara. Primeran. Tira, orain guazen, ez da komeni jarraitzaileak zain edukitzea. Ui, Bai bitxia, noiztik dira distiratsuak zedeak. ongi, zale guztizeroak ditu eta zede distiratsuak, baina gainerakoan normala ematen du. Sojoko diskoteka, arratseko 7. Ongi plantak egitera. Prest zaude, Clover? Clover? Clover, musika jotzen egon behar zenukez, musika entzuten. Gainera, zedea froga gisa hartu dut. Lastima, hain da bere bizikoa, hain itxaskorra. Neskak! Egundokoa gara! Bai, aldez aurretik grabatutako musika da. Ohartu espazara ere ez gara besten ari, eta gure gitarrak ez daude konektatuta. Ez digute beste bat eskatuko antza. Playback bikaina, niri asko kostatu zitzaidan. Playbackean abesten duzu? Nik zuzenean nahi dut, baina Philek ez esaten dit. Arrakastari men egin behar zaio. Rickik normala ematen zuela esan dut, baina begira jozue. Mutil horrek ez du abesten. Eta hori ez da gauza raro bakarra. Begira ara gora. Espioi begiratu bat ematera joango gara. Ideia bikaina. Clover bazatoz? Erotuta ala, ikuspegi paregabea daukat hemendik. Zoragarria zara, Ricky! Bai, Sebastian jauna, guztia listo biharko grabaziorako. Kantaren hitz bereziak ere bai. Tamalez, espioiak taldeko gogaikarri hoiek konbidatu ditu, Ricky. Zaintza ez dutu beharko dugu, zer? Baina zer duzuen, eskak? Aspertuta, ala? Ene, belarriak gortu zaizkit? Ez, gela intsonorizatuta dago, zaratak buruko mina sortzen dit. Nahiago dut ikusi, soilik. Londres, luxuzko hotela, gaueko 9. Rickyren jarraitzaileak iroutsak dira. CDak distiratsuak, tipoak ez du abesten, eta managerrak gela intsonorizatu batean sartzen da. Oso xelebrea, zer deritzozuzuk, Clover? Ricky ikusgarria da, hain da musikari aparta, gau osoan egongo nintzateke ari entzuten.
Rickyren musika entzun behar dut. Hau oso bitxia da. Hobe Jerryri... Jerry? Andereñoak, ez zitzaizuen burure igoko ospea. Ez, baina arroxak bidaltzen jarraitzen badute, Euskaldo? Loreak. Damon Reynolds izeneko batek bidali ditu. Clover, loreak zuretzat dira, Damonek bidali ditu. Orain Rickyrekin nabil, Damona ahaztu dut. Nola izan zaitezke hain aldabera, egabera hutsa zara. Dena dela, Jerry, zer dakizu Sebastian jauna izeneko bati buruz? Ricky Matisen disketxearen jabean. Gitarrista entzutetsua izan zen, piroteknia istripu batean besoa galdu zuen arte. Orain ekoizle bakarti xelebre bat da, Brazuelako uarte urrun batean bizi da. Ricky! Eta, nor dator nirekin Brazuelako grabazio estudiora. Brazuelako uarte urrun bat, goizeko 12 gutxi. Zer ote da ontzira lotuta dagoen irrati antena hori? Rickik esan du kontzertua zuzenean emateko dela. Ez dut sinesten. Noiztik behar du olako zaintza inguruan antena paraboliko bate? Sekula ikusi dudan grabazio estudiorik beldurgarriena da uxe. Oso ondo, Ricky. Bai, mundiala benetan. Ongi eta orain kantaren hitzak. Ni Ricky nahi zuen jauna, zabaldu nirekin ondamena. Gobernuen jabe egin, ni agintari zuek men egin. Ara, Phil, enuen nahi abesti berria horren oldarkorra izatea, nonda nik idatzitakoa? Egin kasu niri, badaki zertan nabilen. Egungo gaztetxoen gustukoa izango da kanta. Haien amorrua eta bizitasuna adierazten du. Horra! Kanta hau hitz bereziak dituztenen artean sartzen da argita garbi. Rickyren hitz guztiak dira oso bereziak. Espioitza pixka bat egiteko aprobetxatu behar genuke. Ni ere banoa. Bota dotoreak eta eraginkorrak aldi berean. Ezkutuko laborategia hemen izango da nonbait. Portatu zara, Alex! Ba, ez da horren besterako. Rickyren disko berria bukatuta dago. Ederki. Eta wing maiztasuna egoki ezarrita dauka. Ondo, ikus dezagun eragina zuzenean. Eskukako duna, Sebastian dela esango nuke. Bai, horrek ez du askotan joko gitarra. Eseri lagun, emaiguzu zure iritzia abesti berri honetaz. Zurrik izara nire jauna, zurekin noa zabaltzen ondamena, gobernu ez jabetu, zu agintari guk men egin. Kalean zaude. Zurrik izara nire jauna, zurekin noa zabaltzen ondamena. Ikusi duzu hori? Ematen du Rickyren abestiak hipnotizatuta edo utzi duela morroia. Aipatu duten uin maiztasun hori burua kontrolatzeko zerbait da antza. Orain ulertzen dut Cloverren jokaera txoro hori. Bai, pentsa, Rickyren lehen abestia rokeko mitoa, rokeko izarrak gurtzeaz da. Eta zer egiten du? Entzuleak hipnotizatu, ura gurtu dezaten, kantak dioen guztia egingo dute. Hortaz, Ricky kontzertuan abesten badu, jarraitzaileek hitzek dioten guztia egingo dute. Zaindariak, sarkinak dauzkagu! Eke mailu polita, zer bota diozu, oli katxuren bat edo? Bai zera, hilerako egokitzailea. Ona, baina oso garestia. Zurrik izara nire jauna. Arin, horman bereia itxiko gara. Beraz, espioiak taldekoak benetako espioiak dira. Ze irudimen gutxi izena asmatzeko. Ez esan guri,
asmatu zuen. Zoritxarrez ezingo duzue ikusitakoaren berri eman. Zeren 20 segundo barru, Ricky Matiz baino ez duzue izango buruan. Beraz, gaur gauean, ez dizue tutik ere axolako, ni mundu osoko irrati, telebista eta internet guztian sartzea. Edota nire agintea ezartzea mundu osoan, zuek ere bat egingo duzuelako hipnotizatutako esklaboekin. Gozatu zeuen askatasun apurrez. Bapo, nola irten behar dugu orain? Musika tresnak erabilita. Ez, horrela ez. Hey! Uaitia, bere aldikoa da benetan. Uai, zer? Ez da ziurrekin berriro. Guazen harin kontzertura berandu izan baino lehen. Nasketu nahi zurgaziaz. Hile guztiak izkurtzen di. Brazuelako megaestadioa, arratseko 8. Zertan zabiltzate hemen? Abesten egon behar zenuten. Hori nahi genuen, baina zure lagun Txofilek eta Sebastianek grabazio gelan giltzatu gaituzte. Zure abestiekin hipnotizatu eta zombi bihurtzeko. Ales, konta jozu, irrati antenara joan behar dut. Ongi, orain zuak ikusteko ordua. Montreten behar dut eman aldia orain. Sebastianek nire musika erabili nahi du gobernu ez jabetzeko? Hain zuzen, mundu osoan agintzeko erabili nahi du. Entzuten aldidazu. Emendako! Ricky! Ricky! Non dago Ricky? Abesten egon behar zuen dagoeneko. Jendetza matxiratzen hasiko da. Ezin dugu itxaron, musika grabatua jarriko. Eta orain zer? Hemen goitik daukago iesbide bakarra. Baina ze? Hori da. Libratu espioi amorragarri hoietaz behin betiko. Gertatzen da! Rickyren grabazioaren seinaleak geu gana datoz! Hau hankaskorazoa! Harin, itzali dena! Ez itzali. Rickyren musika liluragarria da. Zurrik izara gure jauna, zurrik izara gure jauna. Lasai neskak, gu arduratuko gara orain. Zurrik izara gure jauna, zurrik izara gure jauna. Hala, jaina Jerry, mil esker. Bete-betean iritsi zara. Kriminaloiek orain txeskatu behar zioten Rickiri euren elastikoan sinatzeko. Baina nola baite mindu naiz Rickiz? Ene,
Erabat lotxatuta nago. Ez hartu horren ez du, neska? Nastuta egon zara? Zorionez, pasa zaizu musikaren eragina, eta orain ez zara zale txepel zombi bat. Kontxo, Clover, kaixo, hartu zenituen nire loreak? Bai, hartu nituen. Aizu, elkarrekin irtengo gara? Horrela Ricky Matisen bira kontatuko didazu. Barkatu, Damon, baina bira hau eginda gero, kokoteraino nago musikari ez. Oso arronago, Clover. Bai, zeure senera itzuli zara azkenean. Txolinkeria hutsa da eskuetan gitarra duen lehen mutilaz maite mintzea. Barkatu, esango didazuen ondagoen musikagela? Berria naiz eta galduantzean nabil. Pozarren lagunduko dizut musikagelara. Uste dut musikari zale bihurtu zaigula berriro. Lehengo lepotik burua esaten zaio horri. Aizu, ez daukat paskaltzeko planik? Azukre gabeko txokolatea hartzera konbidatzen banauzu, nik eskolerako. Bai, zer duzu itxututa egoteko? Uste dut maite mindu, egin naizela. Norten jakin behar dut. Kaixo, Clover naiz. Ez altzaizu iruditzen Cloverren bihotza mandiren kreditu txartela baino xamurragoa dela. Gero azukre gabeko txokolatea hartzeko konbita egiten utziko dizut. Benetan, konforme. Barkatu, Clover! Damonek badauka plana eskola bukatzerako. Dendaz denda doa hemen dagoen honekin. Bai, egia, dendaz denda. Tira, berdin dio. Mesede bat egitearren esan diot. Berria baita hemen. Clover! Lasai, Clover. Nirekin hartuko duzu azukre gabeko txokolatea. Gainera, ez alduzu nahiago gurekin irten musikari lelo batekin baino. Bai, baliteke. Baina, Damon izugarri gustatzen zait. Musikariek txoratu egiten naute. Mandiaztea lortu behar dut eta nire ganera kartzea. Geltrusia zigarri batean daudenean deitu behar aldigute beti! Bo, atsegina da azaldu zaretela ikustea. Atsegina batzuentzat. Ricky Matis? Ez dut horren aditzea? Gauetik goizera eginda ospetsu egia esan. Disko bakarra atera du oraingoz. Izen legez, kaka zuentzat. Londres, luxuzko hotela, arratsaldeko 4. Guau, zale mordoa daukagu dagoeneko? Ricky Matis hori ospetsua da benetan. Damoni kontatu behar diot hau. Txundituta geldituko da. Ez aldu besterik buruan. Esan? Kaixo, Damon. Clover naiz. Eta, ze moduzaz gauzako Estatu Batuetan? Estatu Batuetan ez dakit. Ni dendagunean nago denbora pasa. Zuze moduz, Clover? Beti bezala. Ricky Matisekin bira egiten, espioiak rock talde berriarekin. Une honetan Londresen gaudeoten superdatore batean. Wow! Nirekin dago Ricky aizu. Matisekin Nire biran? mutilaguna. Benekien talde batean zeudenik ere. Bai, izugarri hona naiz, zera, gitarrarekin. Kontxo, de masa! Aizu, itzultzen zarenean agian izango dugu elkarrekin irteteko parada. Ea datorren astean tartetxo bat hartzen dudan. Deituko dizut, agur. Zuek espioiak zarete, ez da? Espioiak? Baita zer ere, nork esan dizu hori? Bai, espioiak ara bai, rock taldea. Phil Jenkins naiz managerra. Ricky zuek ezagutzeko irrikitan dago. Zen arro xamarrarekin gainera, rockeko mitoa. Kezkagarriena da mundu osoan irten direla olakoak. Zerbait ari da gertatzen eta ez dakigu zer. Eta zein da gure egitekoa? Ricky Matisekin biran joango zarete kantari gonbidatu legez. Ea aurkitzen duzuen zer daukan berezirik mutilorrek jarraitzaileak horrela erotzeko. Benetako musika talde bat izango gara? Benetako gezurrezkoa.
Super zoragarri! Daimonek jakiten duenean, bezperako pileorralik ez baztertuko du mandi, eta nigana etorriko da, biok musikariak eta ezingo dit ezetzik esan. Ongi, izen bat behar dugu. Lasai, neskak, guk aukeratu dizuegu izena. Espioiak dugu izena? Haze izen arrunta? Bai, irudimen kaskarra benetan. Neuri bururatu zait. Aizue, musika tresna mundialak ditugu. Behar bada hau ez da une egokiena jotzeko. Zertaz ari ginen? Prest dago, jauna. Abai, tresneria. Aste honetan baliatuko dituzue soka jauzirako gerriko luzagarria, zirimola 3000 hile lehorgailua, dundun bota itxasgarriak, belarriko mikrofono supersentikorra eta nire gogokoena, UAItia. UAIzer? UAIzerrez, UAItia, alegia urrazpian ibiltzeko tresna isila. Agur eta zorteon, edo ikuskizun munduan esan ohi. Diozue, goko gara azken solairura? Abesti itzela? Mil esker, berria da. Bihar goizean grabatu behar dugu abesti berria. Egundoko arrakasta izango da berriro, ziur. Dudarik gabe, zirrara zairean gaude, halako musikari super batekin biran joateko. Neu ere pozik nago. Zuen lehen diskoa zoragarria da. Lehen disko bat daukagu? Aizue, azaldu grabazio estudiora bihar. Mundial pasako dugu. Sentitzen dut, Ricky, zure grabazio saioetara ezin da inor sartu. Bai horixe, pozarren joango gara. Primera. Tira, orain guazen, ez da komeni jarraitzaileak zain edukitzea. Bai, bitxia, noiztik dira distiratsuak zedeak. Ongi, sale guztizeroak ditu eta zede distiratsuak, baina gainerakoan normala ematen du. Sojoko diskoteka, arratseko 7. Ongi plantak egitera. Prest zaude, Clover? Clover! Clover, musika jotzen egon behar zenukez, musika entzuten. Gainera, zedea froga gisa hartu dut. Lastima, hain da bere bizikoa, hain itxaskorra. Neskak! Egundakoa gara! Bai, aldez aurretik grabatutako musika da. Ohartu ez pasara ere ez gara besten ari, eta gure gitarrak ez daude konektatuta. Ez digute beste bat eskatuko antza. Hemen gatoz, geldi ezinok, gogora lagunok, ametxen bat izan ezkero eukio. Hemen gatoz, isilean ezkutuan ekiteko. Hemen gatoz, doktore eta zintiru estio jo. Hemen gatoz, bai hemen gatoz. Bere biziko espioiak. Disko denda, Tokio. Baina nor da Ricky Matiz inozo hori? Ez dakit, baina zale zutsuak dauzka. Bere diskoa ziztuan desagertzen da apaletik. Musikariekin txoratuta. Beverly Hillseko institutua, eguerdian. Aizu, Sami, utziko ditazu zure kasmirrezko jartxe motxa biharko? Noski, lagun minak gara, ez da? Ederki, eta ni zer, Haze txorakeria, Alex. Jartxe ez ditugu biok batera jantzi, ondatu egingo dugu. Ez, noski, esan nahi dudana da, ni esan naizen zure lagun mina. Bai, horixe, tuntuna. Zuri krokodilozko sandaliak eskatu behar dizkizut biharko. Zer da, Clover? Zer duzu, neska?